saio borobil bat iteko gogoan ekan, zetik ez Irungua eta ez Donibanekoa ez zeten atea borobila. Eta, jode, txapelketa honetan nahi nuen saio bat ola borobila, eta, bueno, atzoko esan leke, bastante borobilea eratu zala, bai. Eta gero atzake, bueno, ahal izan nitunak utzi nitu mintzat, beti etzan egisa, gaien arabera batzutan hobeto, eta bestetan etzan nahi egisa, benetan esan nahi zenuna o zeratzen jakiteare askotan, da gero esatiaz, baina bueno, nik uste bai, gehatu ziala ale batzuk eta. Bai, bueno, askotan ez dakizu nola zauden ez, hasi arte eta nik egin esan banakan hola gaina kantatzeko eta neko sentitzen un burua argigo ote neukan Irunen ta baino ez. Ze Irunen ta lotute eukin un nervioangatik seguruna. Eta, bueno, atzore baneukan motiboan nervioak eukitzeko plaza hartan, baina ez dakit hobeto argigo sentitzen nun burua eta baneukan esperantza ia ondo hastekoa eta egia esan uneekin da oso gustua aurreneko saioa eta gero bigarrena bai, goiza oroar, amargo txikiak gero ez zaiten nahi ondo atera, baina, bueno, hasiera ona izan zen bai. Azkenean hasi goizetik eta iluntze arte, gizton konzentrazioa, gizton sentimendu kontrolatu nahia, burua eutsi nahia, asmatu nahia, disfrutatu nahia. Gizton lana zentzu horretan, gizton tensioa da. Eta nire aldetu nintzen, eta ez atzokoak, atzorako ez egin noizti datorren az. Eta nire atzo, arilean gainean, alambre gainean, eroin nahi ez, tarteka, salto eder batzukin nahi, eta segi, sensazioen nukan horretik, esaten nuen, lana eta lana, eguna izan da, benga eta benga. Ez nun modu txar baten gero, iturriagak esan zian, pintatu nula pixkat, hola gizton katastrofia, pena bantzian gero, hola gehatu bazan, baina eske momentu hartan, nik uste ez dela entrevista diteko momentu ere, eta lau hitzit mertzean, eta bale, baina pozik sentitzeko ere, oendik denbori gabe bezala. Nekia eta gaindituta emozioa, gizton kariñoa adierazpenak, gizton euforia, gizton, lortu dut, baleitu geha, eta guar neon, ez? Guain nago guztua, gaur guztua nago. Momentu vital diferentia, eta nik uste ez egit esan nahi diferentiak, eta netzat igual esan nahi berak nire ibilbidean bi momentu diferentetan, ez? Gero kanpotik honi zaion irakurketa, beste kontu bat izangoa, baina ez. Egia esan netzat igual esan nahi beha dakate, baina nire ibilbidean bi momentu diferentetan. Bertso ibilbidean? Bertso ibilbidean bi... Diferent asko aldatu ez? Nik uste, azkenean sortzi urte bada zerbait ez, eta neko urrutik ikustetu dela sortzi urteko ni hoi ez, eta bertsokera hoi, eta bertsokera praktikan ez egin beste aldatu, azkenean ñabarduratan aldatzea, baina ni oain ez egit, diferente ikusten nire burua. Diferente, uste beste toki batean nagoela. Ez radikalki diferente, baina uste evoluzio bat indetela, oso zein indetela aldatu dela. Eta hori notiziona da. Zeu aldatu da. Bide hortan aizea lantzen, eta gauzak aldatu ite dira, eta hori netzai gustatzen lehenokoa, eta hori beste zergaiten bilen nabil, ez? Hori seinale hona dela, uste, konforme bane hori dela sortzi urtekoak egin, seinale eskasa izan.